no la describa. Ora indik libre ez dauden ziegak, mende jubaten arira. Bide ontatik jarraitzeko bost, motibo gehiago dira. Bide ontatik jarraitzeko bost, motibo gehiago dira. Helduko baita denak gurekin, egongo diren eguna. Urtuko dena itzen pozoia, eta katen beruna. Poliziaren mehatxua ta, auzitegien jarduna. Sortuko dena Euskal Herri bat, gorria ta euskalduna. Denok egingo gaituena ta, denok egingo deguna. Denok egingo gaituena ta, denok egingo deguna. Gure zorrera, nire bihotza pilpil arkitzen dezu ikustean. Zorion txu eta maiteki, dantzatuko bezagurrik boxo eta ederena. Maitia, potetza gurtzen dezu gure zorrera, nire bihotza pilpil arkitzen dezu ikustean. Zorion txu eta maiteki, dantzatuko beta gurri goxio eta ederena. Urriskata lauariak, nire bihotza zuretzat eginak. Nire oinek nahi lukete, dantzarik ederrena ongi bete. Zuretzat nire maite poli paregabea. Zutagar maitasunez natorkizun eskaintzera. Murriskata lauariak, nire bihotza zuretzat eginak. Nire oinek nahi lukete, dantzarik ederrena ongi bete. Zuretzat nire maite polit paregabea. Zutagar maitasunez datorkizun eskaintzera. Elkartasuna eta babesa ari helarazi nahi diegu Otegi, Zabaleta, Jacinto eta Rodriguezi eta bide bezal Rapari eta Auren sinitarteko nahi zinguruko guztiei. Txalo bero bat aiei paure. Espainiako epaitegi konstituzionalak Arnaldo Otegi, Sonia Jacinto, Arkaitz Rodriguez eta Miren Zalateren aurkako ezarritako zigorra ez da zoritxarrez Euskal Herrian zaldutako bake eta normalizazio prozesuak jasandako lehenengo erasoa. Bakea eta normalizazio politikoa helburu dituen prozesua hasi zenetik, Espainiar Estatuaren boteren partetik trabak eta oztopoak nagusi izan dira. Bakearen etxaiek eta epaitegiek ez dute Euskal Herrian egin behar den eztabaida mehatxatu eta baldintzatu. Konponbidearen aurka ari diren gutxi batzuk ezin dute herritarren gehiengoaren nahia zapuztu. Sortuk horretarako borondate irmoa du. Euskal Herritar guztiontzako garaia eta aukera demokratiko osoa lortua arte ekingo diogu. Oztopo guzti guztien gainetik. Beraz orain, eman diezago initza hasiera arraizte favorez.
Lehenengo zeta behin, Donostitik, Euskal Herritik, gure elkartasuna, gure maitasuna, Gazako lurraldean, eusten ari diren, anai arreba, palestinarrei. Besarkadarik handiena, beraientzako. Eta... Nazioarteko komunitateari, eskatu nahi dugu, Israelgo estatu zionistaren aurka, neurririk gogorrenak, neurririk sendoenak, har ditzala. Hasi da, amaitu behar da zarrazkiarekin. Gora Palestina libre! Ez dugu guk esan, Euskal Herriko eragile politiko eta sozial nagusi guztiek esan dute. Ez dago eskubiderik. Arnaldo, Miren, Sonia, Arkaitz eta Rafarekin ez du inolako zentzurik egin dutena. Ez dago zentzurik, ez du zentzurik orain zigorra luzatzeak, baina ez zeukan inolako zentzurik ere kartzelaratzeak. Ez zeukan inolako zentzurik epaiketa egin izanak. Aldo horretatik, horiek guztiek esan dute, eta guk, beraiekin batera berresten dugu. Ez dago eskubiderik, eta egia da, ez da lehenengo aldia, Euskal Herrian eskubide zibil eta politikoak urratzen direla. Ez da egia. Egia da, jende asko, Euskal Herritar askok, pairatu behar izan dutela, azken urtetan. Azken finean, ideologia zehaz baten kontra, interes politikoengatik lege oso bat osatu zen ideologia hori jazartzeko, debekatzeko, espresuki debekatzeko. Eta argi eta garbi dago ez dutela lortu. Ez dute lortu naiz eta beraien ankerkeria luzatu duten denboran. Eta egia da beraien esku egon den guztia egin dutela zigor hori luzatzeko. Eta egia da, egoera oso gogorra izan dela. Baina, ideiak libre, ideiak direlako libre jarraitzen dute, eta hori dela tal ilegalizazioari bataia irabazi diogu. Inork ez zuen ulertu zergatik barrura sartu zituzten, egoera politiko berri bat jaiotzen ari zenean. Inork ez du ulertu zergatik mantendu dituzten barruan, egoera hori jaio eta hazi denean. Eta gainera, kontuan hartuta, beraiek egindako lan guztia egoera hori jaiotzeko. Hori guztia, Euskal Herriko eragile politiko eta sozial gehienek esan dute. Eta guk, beraiekin bat egiten dugu horretan. Egia da, honek guztiak ez duela inolako zentzurik. Baina, orain, zigorra luzatzea, kartzelan egotea behartzeak, zentzu bakarra izan dezake. Arrazoi bakarra izan dezake. Guretzako erabatu lergaitza, baina arrazoi bakarra egon dezake, eta da mendekua. Mendekua. Ez digute barkatzen, egoera politiko berri hau sortu izana. Hori da barkatzen ez digutena. Eta bake eta demokraziaren aldeko estenatoki bat sortu izana ere, ez digute inolaz ere barkatzen. Ez diete beraiek ere barkatzen. Egoera libre, egoera berri hau jaio da, eta lehen esan bezala, ideiek aurrera egin dute, libre egin dute aurrera. Eta sentimenduek ere bai jarraitzen dute euskal jendartean zabaltzen. Euskal Herriko eragile politiko eta sozial nagusiek azpimarratu dute egoera politiko berri honen atarian Arnaldo, Miren, Sonia, Rafa eta Arkaitz espetxeratzeak ere ez duela bat ere zentzurik. Batez ere bozkideok egoera hau jaiotzeko egindako lan guztiagaitik. Eta berriro ere azaltzen bakarra bururatzen zaigu, mendekua, besterik ez. Orain, gu bakarrik sufritzen dugu egoera berri honetan. Indarkeriaren eragina, batetik Espainiar eta Frantziar estatuek Euskal Herria nazio gisa ukatuz eta herri gisa dagozkigun eskubideak zapalduz, gatazka politikoaren arrazoiei
eusten diete, eta gainera, euskal herritar askori, samin handia kupidari gabe eragiten jarraitzen dute, bakea erekitzeko garaian, Espainiar eta Frantziar estatuek betiko gerra estrategiaz erantzuten digute. Ez dugu guk esaten, Euskal Herriko gehiengo politiko eta sozialak esaten du Arnaldo, Miren, Rafa, Arkaitz eta Sonia zigorra bete arte espetxean egotera behartzeko arrazoi bakar hori dagoela. Hori da barkatzen ez digutena, hori da guztiek esaten dutena, Euskal Herriko eragile nagusi guztiek esaten dutena, eta guk sortuko Ezker Abertzaleko kideok beraiek esaten dutenarekin bat egiten dugu, baina guk Arnaldo, Rafa, Sonia, Arkaitz eta Miren gaur bertan etxean egoteko beste arrazoi bat eman nahi dugu. Oso gutxitan publikoki adierazten duguna. Gurekin batera egotea nahi dugu gure kideak, gure lagunak, gure senideak direlako. Maite ditugulako. Maite zaituztegu. Maite zaituztegu. Eta Frantzia eta Espainiar estatuei argi eta garbi izan nahi diegu, auzi politikoen garaia amaitu dela. Espainiar estatua, Frantziar estatua oraindik konturatu ez badira ere. Se ha acabado el tiempo de los sumarios español, todavía no se le ha dado cuenta. Mantienen presión y está dispuesto a encarcelar a más militantes independentistas mientras la base social del independentismo se expande cada vez más. Somos cada vez más. Somos en Euskal Herria cada vez más y más independentistas y vamos a ser muchos más. Mantienen en prisión a todos estos militantes independentistas cuando una mayoría social en nuestro país clama por su derecho a decidir nuestro futuro político como pueblo en libertad. Azken asteetan, euskal preso politikoi buruz ere gauza mingarri asko entzun dugu. Badakigu, zuek guztiok, espetxetan zaudeten kideok, baita Arnaldo, Rafa, Miren, Sonia eta Arkaitz, zuek ere preso politikoen kolektiboa osatzen duzuelako, gauza horiek guztiak entzun eta oso mingarri suertatu zekizuela. Batez ere, ardura gabe jokatzen dutenak ordezkari instituzionalak direnean. Gu badakigu prozesu honekin erabat konprometituta zaudetela. Gu badakigu egoerarik zaienetan ere prozesuak aurrera egiten jarrai dezan sekulako aleginak egiten ari zaretela. Bai, egoerarik zaienetan ere espetxe guztietan. Kanpotik alekin horiek guztiak ikusten eta ikaragarri baloratzen ditugu. Badakigulako estatuaren mendeku politika norberaren larruan pairatzen denean konpromiso hori aurrera eramatea zailagoa bilakatzen dela. Euskal Herriaren historian, unerik zaienetan, beti bere herriarekiko konpromisoa lehenetsi duen jendea agertu eginda. Unerik zaienak ausarten momentuak direlako. Eta Euskal Herrian bere herriarekiko konpromisoa lehenesten duten ausartak ez dira zorionez inoiz faltan izan. Duela 50 urte ausartak azaldu ziren, eta duela 5 urte ere bai, eta orain ere hemen gaude. Sortun, Ezker Abertzaleko gainontzeko erakundetan, eta noski, Frantziar eta Espainiar espetxetan, konponbide prozesu hau bururaino eramanez Euskal Herrira demokrazia eta askatasuna ekarri. Hori da gure konpromisoa, hori da Arkaitz, Arnaldo, Rafa, Miren eta Soniaren konpromisoa, hori da euskal preso politiko guztien konpromisoa, eta horretan jardungo dugu benetan gure herriarentzako eszenatoki hori lortu arte. Bake, askatasun eta demokrazia eszenatoki hori lortu arte. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora! Gora euskal preso politikoak! Gora!
Yeah.